kulturala. Ezenak eta punk ezenak, saiatuko naiz ez hitz egiten asko, Lide da gaurko protagonista, eta horretaz aparte bereziki zuek ere bai, hemen ikusten zaituztet olako ezenetan parte hartu duzuen jendea, Txantxarreka Gaztetxean ere, dokumentalean ikusi ditugun hainbat musika talderen kontzertuak ikusteko aukera izan dugu. Orduan, bueno, egia hau pixka konplexua dela, hitza hartu nahi baldin bada ere, mikrofonoarekin eskatzen dizuegu hitz egitea, ez hainbeste entzuteko, baizik eta Beñateke aipatu duen bezala, asmoa delako grabatzea, norbaitek ez baldin badu nahi mikroarekin hitz egin dezala lasai asko mikrori gabe, baina hori, printzipio solasaldi ireki badela, nahiz eta honek ematen duen askoz ere gauza komplikatuago bat, ez? Orduan, bueno, Liderekin hitz egiterakoan, gaur zertaz aritu edo, ez du deuse preparatu, esan nion, bueno, dokumentala ikusterakoan, seguruenik sentituko zera, hainbat, aipatzen diren hainbat konturekin eta oso identifikatua, ez? Orduan galdera lehenengoa edo hori xelitzateke, ez? Ikusi duzunean, zerrekin konektatu duzu, pentsatzen dut guztiarekin, baina zer azpimarratuko zenuke, ez? Bale, pentsatu behar dut, Osea, hainbat gauza, baina... bueno, batipat askotan aipatu den gauza baten inguruan, eta da epaituak izatearen konstantzia hori, ez? Osea, dalako estenatoki batera igotzen zaren momentu bakoitzean sentitzen dan zerbait, gertatzen dan zerbait, kontzertu bat gero, ez dut dituzun komentarioetan eta bar, eta batzuetan inkluso gertatu ez, baina zuk ja daukazu txip hori buruan, edozein publikoko edozein pertsonaren begirada, igual ez da intentzio horrekin egin, zu epaitzeko, bai fisikoki, bai musikalki, bai edozer delata, baina zu ja daukazu hori horren instauratua zure buruan, paranoia ateatzen zaizula, eta gainera horrek egiten du momentuan kontzertutik deskonektatzea, ez, egiten ari zeran hortatik, holako egoera pilo bat bizi izan ditut, eta ez da matzatu urte gehiegi musikan, orduan, kezkatzeko da, hori bakarrik. Justo hori ez, gaina igual zure kasuan, 3 gizonezkorekin aritzen zeran talde bada, oso ezberdina da, ez, emakumez osatutako talde bat izate, baina dokumentalean entzun dugu eta ikusi dugu, ez, nola epaitzen zen, orain esaten ari zinen hori, igual gizonezkoekiko, zure taldekoekiko edo nabaritu duzu... Hori, ez negatiboki, egia esan, claro, ikusten egin nintzanean dokumentala, nola baita sentitu naiz, pixkat mundu hortatik kanpo, ez? Batetik ni ez natorrelako ez hardcore ez punk estenatik, orduan hori bai, nik emakume musikari bezala hitz egin dezaket, baino ez espazio horietako ez aktivista, ez musikari gisa, eta bai sentitu dut inkluso enbidia askotan, zenbat ez emakumez osatutako talde eta behaien artean lagunduz eta balta nik hori bai ez detela sentitu inoiz, bai sentitu dut nire 3 taldekideen babesa edo askotan baitare paternalismorantz jo dezakena batzutan, baino ze polita dan hori ere sentitzea ez emakumen arteko konexio hori, zure bizkarra daukatzuk ere tal, eta gure artean laguntzen dugu elkar, ez? Eta horrelako esperientziaren bat beste musika talde batzuekin jotzen emakumezkoek parte hartzen duten, edo nabaritu duzu hori, naiz eta esena ezberdina izan? Nik ikusten emakumezko batzuk. Edo zu jo duzuna festival batean, edo beste musika talde batzuekin. Ez dauka gogoan, oso tristea, baina ez momentu ondan ez dugu gogoratzen, baina, bai, egongo dira. Bizi izan ditut, baina ez dugu gogoratzen. Aipatu duzu igual, hemen esena oso konkretu batetaz hitz egiten da, ez, hardcore eta punk ezenari buruz, Euskal Herrian esango nukenik esena oso nasiak ditugula,
eta esen horien barruan ere eskala ezberdinak, ez? Eta, bueno, ezagutzen zaitu dalako urte batzuk aurrera gotik, eta gutxi gora bera musikalki aparte, zure bestelako trajektoriak ere ezagutzen ditu dalako, baina, bueno, zuek ere azkenan gaztetxetatik, edo gaztetxetan aritutako talde bat zerate, pertsonak zerate, esena hoien, eta jaz naizari musika estiloi buruz, gaztetxe, bestelako festival, bestelako taberna hoien arteko desberdintasunak edo nabaritu izan dituzu inoiz? Ze galdera. A ber, ze zentzutan. A ber, guke... A ber, eske orain egon da deskonexio oso jarto bat izan dela pandemia, eta momentu hontan ematen du... Osa hori, daramagoa 10 urte bete badana aretoetan jotzen, ez? Eta como que aztu zaigu zer dan gaztetxetan jotzea, baina guk talde bezala beti saiatu geha kombinatzen bi eremuak, bueno, ez dira bi bakarrik, baina eremu ezberdinak ez, gaztetxetan, gu badakigu argi daukagu gaztetxetan sortu gehala, gaztetxe batean sortu gehala konkretuki, eta gaztetxearen mugimendua beti ezakit gure parte izan da, bai egia da, pues, gero azkenean hasten zehala jotzen hainbat lekutan, jende gehiagok ezagutzen zaitu, deitzen zaituzte leku ezberdinetatik eta jodegu beste leku askotan. Ezberdintasuna, giroa ezberdina dela, ez? Gaztetxe batean, igual ekipo aldetik potentzia gutxio dago, soinua pixkat garajeroagoa da, baina hor dagon jendea ez dakit, komunitate bat da bezala, ez? Ez dakit. Bai. Berriro dioten, norbaitek zerbait esateko baldin badauka dokumentalaren inguruan, eta ez dut bat ere ikusten foko hauekin, ez? Baina zuek ere hitza daukazue, nik uste zer pentsatu ematen duela dokumentalak, orduan esku altxatzeaz aparte, ni esaten malin baduzu horrela identifikatuko dugu. Bai, ezakit, eta uste dut asko hitz egiten ari naizela, eta honekin isilduko nintzateke, hasi que jun pentsatzen lide, esan nahi duzun guzti hori. Bai, ni hemenago ikerketa bat egin nuelako, Gipuzkoako jarkorezenen inguruan, igual aipatzekoa da, eta bat datorrelako dokumentalean ikusi dugunarekin, eta da, bueno, esena bat definitzerakoan, akademikoki edo ofizialki nola dit esatearren, definitzen da musika estilo konkretu baten inguruan, zaletasun horrek, ez, jartzen du oinarria, eta gero esena osatzen dute musikari edo produktore, azpiegitura eta zaleek, ez? Ikerketa egiterakoan, adibidez Gipuzkoan oso argi zegoen, zaletasunak berak etzuela esena bat markatzen, zaletasun berdinaren arabera, alegia jarkorea gaur egun 1000 formetan entzun daiteken edo punka, bera, ez? Zara Arazoaz eta Sex Pistolsen kamiseta bat daukazu, ez? Gehiago dagoela lotuta egiteko moduekin, ez? Eta bereziki, niri interesatu zitzaidana edo Gipuzkoan izan zen jarkore zena autogestionatuan, nola baite esatearren, eta horrek bazeukan berezitasun bat, eta zen 3 rol horiek, produktorea edo musikaria, zalea eta azpigiturak edo antolatzen zituena oso nastua zegolako, alegia musikaria askotan programatzailea azpigitura antolatzen duena da, eta guztiago oso nastuta. Ez horrek egiten zuena zen esena bat bilakatu oso gertukoa bereziki mugimendu sozialentzat. Eta nik nuen eta hemen ikusi dugu, ez? Azkenengo urteetan Euskal Herrira iritsi diren hainbat ideologia, izan daiteke queer mugimendua, izan daiteke mugimendu antiespezista, eta oso lotuta egon direla punk hardcore ezenara, ez? Eta hortikan hasi zirela sartzen justu esena oso errex bat zelako. Esaten dut, Euskal Herrian esango nuke gaztetxetan musika de todo tipo entzuten dugula, baina berezitasuna zeukana jarkoreak eta punkak hori zela, ez? Euskal Herrian traduzitzen dena edo nolabait, gaztetxe edo espazio autogestionatuetan egiten den horretara. Egia da, zuek igual zirkuito edo esena horretatik kanpo zaudetela, baina galdera horretara zetorren, ez? Aber, desberdintasuna handia dagoen, eta dokumentalean
argi ikusi dugu, hemen ez dago inor libre sistemaren zamatik, eta azkenean zena guztietan ematen dira zera berdinak, ez? Baina hori, desberdintasun bat edo zegoen. Bai, esan diozun horretatik bai, ikusi dugu kontzertu handiagoetan edo jaialdiren batera edo jun izan geranean bai sentitu dugu pixkat deskonexio hori, ez? Hori, esan dezuna, bakoitzak bere partzela dauk, bere lanaren partzela hori dauka, eta hortik ez ateratzen, eta bai oso pixkat kaxa batean sartuta, ez? Eta gu geue, bai, ez gainera, ordutegi aldetik ere, askoz ere zorrotzagoa da, jo behar dezu ordu ontatik ordu ontara, 10 minutu lehenago moztenari zaizkizu, eta, bueno, bai, alde hortatik bai. Eta antolatzaien aldetikan alako jarrerak, ez? Emakumea izan da diote? Ba, ez, matxistak edo epaitzeko eta hola, ez, hori nik ez dut bizi, baina ziurrenik asko egon dira, bai. Bai, dudari gabe. A ber, bueno, eta nik kontzertuetan, gai salatuko eta gian, baina... Segi, zura. Ez, baina epaitze, ez dorte zaizkit gauzak burura, eta publikotik eta hainbat irain, oiu, komentario, nik adibidez gogoratzen dut kontzertu batean, oraindik, klaro, hasieran geunden, uste gure bigarren urtea zela horrelako zerbait, eta oraindik lehen aipatu dute dokumentalean, ezberdina dela, tipa batek esan du, ezberdina dela emakumen artean erreakzio ezberdina ditugula, ez? Bat agian super ziurra izan daiteke eta zuzena eta inkluso agresiba, ez? Bere erantzunean, eta beste bat agian izutu, eta nahi kontzertu baten tipo bat etorri zitzaren da 5 euroko bilete bat jarri zian gitarran, hola, eta jetxi izan, eta nik ez nuen ezer egin. Gelditu nintzen nola, eta gero hartu nun biletea, eta botan ulurrera, baino porque sentitu nintzen momentu hortan, zerbait egingo anu nere erroa izango balitzu ez zela, ez? Eta da mutu nintzen, azte bete, zego nintzen hor pentsatzen, zeba ez nuen hori egin, eta gero hainbat emakume musikarirekin hitz egiten ere, beste horrelako, episodio pilo bat, eta ez erantzuten jakitea, eta hori, beti sentitzea, hori gertatzen zaizunean, pixkat entablaz daudetela, zuta pertsona hori, eta zuk egiten badezu zerbait, zu gelitzen zela okerro, ez? Bestela. Eta, bueno, aldatzen junda, eskerrak, zorionez, baina, bueno, erlako hainbat gauza gertatzen dira. Aldatzen junda, ez? Eta justo lehen hitz egin dugu dokumentalaren aurretik, eta lehenago beste pertsonaren batekin ere bai, ez? Dokumentala okerrez balimanago duela 5 urte edo hasi ziren grabatzen, crowdfundinga gutxienez orduan hasi zen, Karo, dago pandemia bat eta dago eten bat, ez? Nik uste ikusi dugun guzti hori zela pandemiaren aurretikan zetorren joera eta dinamika oso bat, nik uste indarra handiarekin gainera, gutxienez ezena konkretu honetan, ez? Hori da galdera, ez? Pandemia honek, edo pandemiatik ateratzen ari geran honetan indar berdinarekin etorriko dau, zen modu batan, iaia desfasatu eta guzti geldituen dokumental bada, naiz eta duela 2 urtekoa izan, ez? Nik uste enbidia esente pasadugula denok ikusterakoan, pogoiek eta kontzertuiek. Kristona. Justo bildur hori edo galdera hori, ez? Jartzen genuen hortikan zer... Bai, nik ezkatuan nago, bentsat. Ez dakit, nik uste mantendu baldin bada pandemian zehar izan dela oso modu... subkulturalean eta oso izkutuan, ez? Garai batzutan inkluso ezin izan zen horrelako gauzarik egin. Gaur egun, klaro, esan bezala, ni ez natorren ez estena honetatik eta ez dudan ez bizi, ez dakit zer gertatzen ari den, fijo ari direla horrelako jaialdeak egiten, bueno, igual ez horren beste, baina zehose bai. Baina estena aldetik, nik bintzat Donosti aldean, tatxunga la cosa. Bai. Eta, karo, hori nien ez hardcore edo punkean aritzen, baina rockean, saia rocka hartzen dugu, hard rock edo takit. Entzuten ditudan gauzak oso gutxi dira. Oso gutxi. Gu ezkera estena baten parte sentitzen momentu honetan. Ez bada Euskal Herri mailan, baina Euskal Herri mailan zegea, ez dakit, gutxi. Gure inguruan ez daukagu momentu honetan
talde bat zeinekin hitz egin, kontzertuetara elkarrekin jun, elkarrekin bira bat antolatu, gure igual ritmo berean adigitzen dena, emakumeren bat daukana, eske ez dago. Eta pandemiaren aurretik? Bueno, pandemiaren aurretik, claro, bazeuden batzuk, igual ez emakumeak zituztenak, gure inguruan, behintzat. Egon, bazeuden eta badaude. Eta, baino, bai zeuden pixkat gure ritmoa antzekoa eramaten zuten talde batzuk, pandemiarekin, gelditu indutenak beraien jarduna, guk aldiz adibidez jarraitu dugu, orduan, hau izan da, oso pues, gogorra, estenarentzat, talde askorentzat, baino orokortasunetik biratuta estenarentzat, ez? Rock estenarentzat. Eserita, ikustea kontzertu bat ez erresa izan. Claro, guk jarraitu dugu, onartu degulako, batetik disko atera berri genekalako eta pues, jo behar genulako. Eta, zorionez, sorte auki degulako kontzertuak atera zaizkigula, ez? Baina baita ere, onartu genuelako horrela jotzea. Guretzako antinaturala den zerbait egitea onartu genuen, beste talde batzuk, naiz eta aukera auki kontzertuak eskaintzeko ez dute egin. Hau ez da nire bizitzaren diru iturria, gure ere ez, baina etengo den nire jarduna, hau dana konpontzen den arte. Eta, ala egin dute, ondo, baina horrek egin du estena guztiz aldatzea. Eta ze musika mota ari da gaur egun gaientzen edo, etxean ekoitzi ahal izan den musika hori, gehien bat, elektronikoa, gehien bat, ez etxean ekoitzi ahal izan dilako, baita ere, korrontea elektronikarantz doa, orokorrean. Honea iritsi da oso berandu gainera, baina, ez dakit, ontaz ari gera, eta ez dakit, pixkat musika zorokorrean, ez? Hoxe, ez dakit, hori bururatzen zaitu esatea. Eta horri lotuta, eta lehen aipatu dute M-Fest, ez? Karo, M-Fest bezalako festivalak zer izango da hemendik aurrera, ez? Gaina, M-Festen kasuan, Putzuzulo ospatzen zelako, eta Putzuzulo ere guztio dakigu, ez? Eraiste egoera batean aurkitzen delako. Baina, justo amaieran azaldu diren alako festival edo enkontruei buruz edo, zuk Euskal Herrian ze iritzi duzu edo, eta gondira, M-Festez aparte esango nuke, astu dut bain izena, baina bazauden plazara edo bestelako saiakera batzu, emakume artistak eta biltzen zituztenak, ezakizuk parte hartu duzun Emarrok hori da. Nik parte hartu dut Bartzelonan. Bartzelonan izan nintzen pare bat urtez, eta hor pare bat festatan izan nintzen, gehiagotan, Grazian eta Poblanon eta bar, oantxe izenak ez ditugu goratzen. Baina bai, eta bai egia da, aipatu dutenarekin bat egiten dudala, ez? Oso espazio hori, batean seguru sentitzen zera, eta gehien bat gainera nijun nintzen leku horietara, ez nire lagun min batekin, baizik eta emakume talde oso heterogeneo edo leku ezberdinetatik etorritako jendearekin, eta batean superharmonian sentitzen zera, espazio segurua da espazioa. Eta ez dakit, oso ondo. Oso ondo, ez dakit esan. Hori, norbaitek dokumentalaren inguruan eta seguru duzuela zerbait esateko. Venga, animatu. Mikrori gabe ere, bai. Ni hasiko naiz. Venga, bakoki. Hostia, mikroa hor daukau, bale. Eozein animatzen balin bada, mesez, galdera batekin, eta... Bera grabatzen dagoena. Eskertua izango da. Nik galdera baino pixkat hausnarketa bat egingo dut, hain dela urteak kontzertu batzuk lotzen gaude hiltzalako, eta sentsazio berdinakin nagoelako. Horre esate dute kupo bat bete behar dela, edo emakume talde batzuk kupoa betetzearen deituak daudela. Kupo hori normalen izaten da diru laguntza batzuengatik edo lo que sea. Baina egia da, gizonezko bat kontzertuak lotzen dabilenean, beti dauka buruan, batez ere kontzientziaturik balin badago gai honekin, beti dauka buruan, adibidez, 2 kontzertutatik bat emakumezkoa izan behar duela. Eta orduan, burutik ezin dezu gai hori atera, zeren ateratzen dezun momentuan, batean ikuste dezu zure listan gizonezko gehiegi. Eta ezakit nola esan dezakegun, pertsona hobea. Bai, ez dut esango feminista, baina esango ez dakit nola olako kontzertuak lotu hori buruan konstantemente izan gabe.
Claro, eskemo, bueno, bai. Eta hor utziko, ez da hausnarketa bat, beti buruan daukan gauza bat, eta... Momentu hontan ezin du izan prozesu bat naturala, zuk esaten dezun hori, ez? Ez kezkatu nor bilatuko dezun horretaz eta bapatean eukitzea 50 neska eta 50 gizon, bueno, neska... Bai. Hori, osea, tamalez ez gaude puntu batean non hori kezkarik gabe, ez? Edo hortan kezkatu gabe edo kontzentratu gabe emakume gehiago bilatzen lortuko dezun, ez? Eta hor beste batek ere esaten du, emakumezko erreferentziak bilatzeko lana egin behar dezu. Osea, lan imar dezu, eskarbatu behar dezu, besteak aldiz superagerian dituzu, osea, denbora guztian dituzu gizonezko taldeen erreferentziak eta emakumezkoak bilatzeko tipa batek hori. Punk estenan sartu nintzen eta nahi nituen punk estenako emakumeen ere ingurukoak emakumez osatutako taldeak aurkitu eta egin behar izan un estudio a fondo. Osea, tamalez nik uste, tamalez, osea, eske hori egin behar da, gaur egun. Bilatu eta azkenean badaude. Aurkitzen dira. Ezakit. Gizon bezala erantzuten dute. Bai, nik uste hori guk egin behar dugun ariketa badela egiten dugun bezala euskarazko taldeak eta gaztelerazkoak edo beste hizkuntzazkoak egon eta beste 1000 alorrekin. Nik uste badagola klabe bat eta da dokumentalean akzidenteko abeslariak esaten duena, ez? Troikarekin beraiek erabiliak sentitu direla horretarako. Hor dago aldaketa, osea gauza da, programatzaileak kontzertu bat antolatzean ze irizpideren arabera antolatzen duen eta beste da gonbidatzen duzun talde hori erabilia sentitzen den edo ez. Zu erabilia sentitu zera? Bai, batzutan, Bai. Aipatu dutena deitu zaituztela emakumezkoen kupoa betetzeko eta juntzera eta antolatzaileari eta bat ere interesatzen dezuna, baina batez, osea, etxo da itxoiten zupukatu eta gizonezkoen taldea entzuteko eta ikusteko, bai, hori da. Hori azkenean da nundik egiten dezun, ez? Osea, nundik. Gutxienez altuago entzuteko. Nik asko hitz egiten dudala eta ez dudala nahi hitz egin orduan, baino nik uste interesgarriagoa izotza pixkata uzteko, gutxienez beste norbait eta batez ere emakumeak esatea eta bestela, porque hola da, ez, egoera. Osea, gaude, irugizonezko eta emakume bat hitz egiten. Baino askotan gertatzen da nundik egiten dituzun gauzak, ez? Eta nola sentitzen, osea, gauza bat da kupoa bete, edo beste bat benetan bilatu, zer naiz eta kupoa bete, osea, esan ni agian antolatu izan ditut hitzaldiak, o beste modu batetako, eta beti, nundik egiten dituzun gauzak, eta zertara bideratuak egiten dituzun gauzak, ez? Bai. Eta zentzu horretan, eta horra beri da, ez? Eta dokumentalean eta egoera hau da oso esanguratsua baita ere, ez? Agian boz hartzeko edo pauso bat batzutan behar dituzu beste modu batetako espazioak, ez? Eta hori, karo, hori dago 2000 urteko desberdintasun bat, ez? Osea, kulturala, soziala, edo guzti hori. Eta nire galdera litzateke gehiago, hausnarketa edo galdera, hori nola hautsi daitekeen eta nola izan daitekeen zaintza aldetik, baita ere, nola ez sentitu, edo nola ez inateke sentituko kupo bat bezala, edo ze jarrera ez, eta hori galetzaret izanezko bezala. Nik erantzunik ez. Baina, bueno, ze edo, agian da txorra, egia gauza oso... Baina hor, iritzen zait, guazen lehenengo saldira. Ez badion dene buruari behartzen emakumeak deitzera gizonak etortzen zaizkit burura. Hor dago arazoa. Ez guaz aldatu hori, eta agian ez zaude prest kontzertuak antolatzen ibiltzeko. Igual, pausu bat atzera ere eman behar da. Eta bestera pentsatzea zergatik gizonezko taldeak dituzu buruan. Eta ez baduzu burua egituratuta modu nahiko berditzale baten, ia arduratsua den hortik antolatzea. Eltin jote zetze, baina ari gara beste, aber nola sentitzen den bestea, eta guazen
Osa, nietzatia esaldia izan da oso estenguratxoa, ez? Ez baut nire burua behartzen, ez ditut emakumezko taldeak ikusten. Guazen hortaz pentsatzera, ez? Bai, azkenan erroa da, ez? Osea, Josus, ikasi behar degula, osea, feminismoa hasieratik ikasi behar da, la asanbladetatik, ez, ja zuzenean kontzertu baten agenda antolatzetik, ez, lehenagotik dator, eta beste hainbat alorretan ez musikan bakarrik, eske dana dago lotuta horretara, orduan, hortik, bai, atzera egin behar da. Baina, bada baita ere ikusgarritasun gauza bat, ez, ados nago, baina, segurazki, segun, anik ezakit, ezer musikari buruz, ezer punkari buruz, baina beste alor batetik guztiz zientzian, adibidez, baita ere dago arazo berdina, eta konferentzietan emakumeak oso gutxitan deitzen dituzte, eta hitz dituztenean beti da emakume berdina, eta kokoteraino egiteaz, kupo hori betetzeko hitzaldia emateaz eta horrela, eta azken urteetan baita ere badago mugimendua eta helburua da ikusgarritasuna ematea, eta adibidez hau da dena oso pixkat igual hotza emango du, baina base datuak sortu, non jendeak esaten duen naiz zientzialaria, emakumea honetan aditua, eta orduan jendea baita ere eskusa gabe edo aitzaki gabe geratzeko, zendaizen dut eranez, eski ez dago, ez daite okurritzen, ez? Ez behira, hemendak azuzerren, eta zuk interes aukeratu norbait esanguratzea den azu antolatzen ari zeran horretarako, eta emakume ere bertatzen. Osa, ez da bestela ikusgarritasunetik, jendak esango edan erru, eski ez ditut ikusi, Osa, pixkat bukle modukoa da. Ja. Bai, baina hori, adibidez musikara estrapolatuta aukiko bagenu datu base bat taldeekin, antolatzaileak datu base hori hartuko balute euren agenda egiteko, edo auzoko jaietakoa, edo gaztetxe batekoa, edo jaialdi totxo batekoa, betikoakin hasiko lirake, hauek zeintzuk dira, non jo dute, ez ditut ezagutzen, zer ringo bet, eta zeinek arriskatuko du, ez? Ba hori, imardara da, arriskatu, ekarri talde hoiek, jotzera, ez bakarrik MFest edo hauek bezalako espazio nukleo hoietan, ez? Ba hortik, bueno, beraiek ere nahi badute, talde hoiek, noski, atera, arriskatu eta jodezaten, gizonezko taldeekin egin izan da, beti danik, ez? Zergatik emakumezkoekin ez, eta beti dago retizentzia hori ez, emakumez osatutako taldeak gutxi estekoa edo pentsatzekoa da hori. Ez dutela inbeste jende karriko, ez? Hore. Bai, ni egia esango batzen dut 2003an izango zen, gu ere Donostiko Piratekin eta hasi ginelako, eta orduan Bilgune Feministak adibidez atera zuen Euskal Herri mailan zerrenda bat festak antolatzerako orduan musika taldeak, antzerki taldeak eta datu base antzeko bat zen, ez? Igual egia da horrelakoak konstanteki egin behar diren gauza badela. Denan, iruditzen zait oso interesgarria eztabaida hau, Martak eta Makokik aipatu denaren gainetik, karo, horretarako baliagarria da kuoten kontua, hori da, eta Martak bota du una más grande, eta da, hori buruan ez daukan pertsona batek, aberre programatzen jarraitu behar duen edo ez, programatzen jarraitu behar baldin badu kuoten asuntoak balio du programatzailearen burua reprogramatzeko. Nik kriston maitasun gorroto erlazioa dakat kuoten asuntuakin. Ez ditut guztiz gorroto, ez? Bai ulertzen dut, batzut gaur egun beharrezkoak direla hainbat zentzutan bestela ez direlako hasiko lanean emakumezko taldeak bilatzen. Eta bisibilizaziorik ez delako. Hori da, eta baten batekin sorpresa polita eramango dutelako, eta talde horrek, pues agian gero beste rekorrido zeago bat eukiko du. Zer? Ez. Galdera zelan, Vale. Ez, baina bestalde, zu kuoten biktima izan zarenean, gorroto dituzu, ez? Eta pues, guri askotan gertatu zaigu adibidez, herriko jaietan emakumezkoen gaua antolatzen dutela, eta goaz gu eta irarrap. Eta esatez du, bueno, a ber, guai, oso esan ahet, simas. Ez dago gaizki, ez? Generoak zehatzea, baina badakigu egin dezutela besterik gabe, emakumezko talde bat dalako, eta beste, bueno, gure ez da emakumezko talde, baina emakumezko bat naiz ni. Eta hori, eta publiko adibidez super ezberdina da, eta aldatzen doa, de repente gurekin daude 50, juten dira denak eta etortzen dira 500, osea, da como super arraroa.
puto rap, ez, ez daukate zer horren kontra, Baina, para nada, de hecho, bueno, gustatzen zait. Baina, hori egite dituzela olako gauza arraroak, besterik gabe, emakumezkoak sartzeagatik. Nire hausnarketa bakate bai, zu leno komentatu duzu, pixka leno hardcorean eta hola, pixka lotzea ala, produktore lan aiteuna, kontzertua lotzeuna, taldekidea ana, ez, beti antzeko jendea ala, o berdinak iteitula gauza ezberdinak. Igual beste estena baten, o igual estena hundigo baten lan horiek zuk esan dezun bezala gehiago banatzea, o parceletan banatzen dira, eta igual horreke bai eragiten du, zuk taldea benetan ez ezagutzea, o talde hori gustatzea, osea, no? Zuk emakume taldeat ekartzezu, baina benetan gustatzen zaizulako emakumeak zeiten duten, ez igual emakume dialako, orduan. Apurtzen danean kategoria bai pertsona bera gauza ezberdinetan nahitzen dana, igual apurtu daiteke bai ikuspegi hori musika baloratzeana, bai nola sortu da musika hori, bai, eske ziurrenik agian emakumezko talde hori ekarri duen pertsona hori ez da egongo ez da kontzertua ikusten, hasteko. Osea, behar lotu ditu, egin du bere tramitea, telefonazo, eta jazta, ez? Egongo da hor, ze eslaboia, osea, katea oso handia da, eta egun hortan egongo da, pues beste antolatzaietako bat, egongo da soinu teknikaria, argi teknikaria, ez dakize, stage manager, no seke, eta pertsona hori ez da egongo, orduan deskonexioa da totala, osea, ez dago kontinuidaderik, ez dago, ez? Igual zuk aipatu duzun estena horretan dagoen retroalimentazio hori, denen arteko rol banaketa, bueno, banaketa ez, kontrakoa, zakin nola esan. Ni aipatzen nuen gehiago, igual, horrek albidratzen duelako gertutasuna beste hainbat mugimendurentzat, adibidez, mugimendu feministak antolatzen duen, igual adibidea ez da ona, hemen, Txantxarreka gaztetxean, mugimendu antiespezistak antolatzen zuenean festival bat, taldeen 90% hardcoretik zetozen, bai? Zegaitik ematen da hori, osea, zegaitik hainbat ideologia edo hainbat mugimenduren presentazioak nola baita esatearren daude lotuta punk hardcore zenarekin, ez? Eta hori da, printzipioz nik ikertu nahi nuena edo horrek arreta ditzen zidana, eta justo zen, precisamente oso ezena errexak zirelako, ezena horren barruan ematen zirelako aldaketa guzti horiek eta azkenean horrek gertukoa bilakatzen zuelako, baina, bueno, galdera oso pertinentea zen. Gertutasun horrek bai, igual albidezeulako pertsona ezagutzea, musikario ezagutzea, ez emakumea izan, eta bide kontestu hortan bai ezagutzea, ez, musikario hori. Gertutasun hori komunitatearekiko bai zea hori, gertutasun hori. Eta esan du feminismoa igual etzela adibide hona, azkenengo urteetan feminismoa ere beste musika estilo askotara zabaldu delako, baina mugimendu antiespezista nolabait ez du montatzen trap festival bat diru ateratzeko, bai, montatzen du hardcore festival bat. Hari nahi hitz egiten pandemiaren aurretik, gero ikusiko dugu gaur egun ze gertatzen den, baina hori da arreta ditzen zidan aneri. Nik barkatu, baina gauza dago baitere nolabait Oain ez isildu. Ja, osea, pixkat, musikaren eta taldon inguruko ikerketa minimo bat. Osea, ezagit, eta zein zudien, ni ez daiz pertsonat urte askoz musika desberdina entzun duana, eta beti saiatu naizela zuzentzen genero oso anitzetara, eta ez, inork ez luke pentsako black metal talde feminista existitzen dien, baina badaude eta kristonak gainea, edo orain dago Kim Kelly hor estatu batu erratako kazetari bat, eta ariena uztartzen genero metal estremotik genero antifascista eta feminista, ez? Eta nik uste baita ere dela pixkat uztartzea eta musikan sartzea, eta azkenean daude talde pilo bat kristonak, eta da erresa egitea, hau ez duk esatzen, batzea generoako, eta nik uste azkenean askotan baita ere gertatzen dena da, daudela estenak, eta behartu hartzea da pixkat sartzea eta musikaz ere pixkat ikertzea, eta dago denetarik gaur egun asko. Bai, egon badago. Horregatik, eta nik uste hori baita ere dela
osea, hartzea eta ez dakit zerrenda horretan o bilatzea gauza. Bai. Bai, baina hori adibidez zerrenda edo datu baseak, ez, nik uste milaka egin direla, kolektibo ezberdinak saiatu dira egiten, ez, batzuk ja egina zekaten lan hori, beste batzuk hasi dira zerotik egiten. Azkenean ezakit, beti dago, ez, prozesuan hori, ez, emakumeen bisibilizazioaren asuntua, baina ez da inoiz iristen behar dugun helmuga horretara, eta bueno, pues, ez dakit bagoazen bide honetik edo ez. Nik adibidez bai ikusten dut gaur egun eta gehiago, karo, Donostialdean, pues, gu hemen mugitzen geralako, feminismoa eta bere espresio musikala, zuk lehen esan dezu, ez? Genero gehiagotara iristen ari da, inkluso nik esango nuke gaur egun feminismoak gehiago duela goxotik edo bai, sentimenduak erakuste horretatik, ez? Osea, talde asko ari dira sortzen edo bakarlari edo ze asko feministak, osea, ez dut hori diskutituko, baina hori gehiago gora aipatzen dela, ez? Abesti intimistak, abesti zakit. Eta pixka geratu da albo batera, ez? Oihu egiten duen emakume hori, emakume makarrago bat, ez? Aurrean dagona, botatzen dena publikaren gainera, osea, ez dakit. Gauza guzti horiek nik ikustet galtzen ari direla. Ez dakit. Berdina pentsatzen dezuen. Nik behintzat sentsazio hori daukat. Espero dut ezetz. Bai, nik ere espero dut ezetz, eta inkluso sentsazioa dut, nien naiz igual adibiderik egokiena horrenaz, bueno, pues, oihu egiten dut, baina ez da supermakarra gure asuntua, baina bai, pues, ikusten dut nire inguruan dauden emakumezko taldeena, baina bortitzagoa gure musika, eta ikusten dut pixkat, como que deskonexio bat dagoela horrekin, ez? Bai. Baina hori Beyoncé adibidez, ateratzen denean, ez? Jode, osea, egin du kriston aldarrikapenak egiten ditu, kriston aldarrikapenak femininoaren inguruan, eta ez dia bortitzak ez ere, ez? Osea, eta baina nahi zai diosetan. Bai, baina, karo, eske dirudi agian batzutan musika eta feminismoa datozela lotuta bakarrik genero batzukin, eta gero daude beste artista Beyoncé, ez dakitea, agian da eztabaidagarria, baina Beyoncé ateratzen denean, kriston kontzertu batean, esanez, I am feminism ez dakitze, osea, edo abesti hau I'm single lady o olakoak, osea, badaudela beste genero agian mainstream egotauz ere aldarrikatzen direnak feminismoa, eta badirudi bakarrik feminista izateko musikan izan badazela hardcore punk, eta hau jartzen pixkat. Ez, de hecho, osea, hori, nire nahiz esaten gaur egun, pues, ez nahiz esango feministagotzat jotzen danik musika suabe egitea, baina gaur egun, ez dakit, pues, gehiago dira emakumezkoak hori egiten dutenak. Eta, edo behintzat lehen lerroan daudenak, momentu honetan. Eta, esan bezala, ez zait gaizkirutzen, inkluso asko guzatzen zaizkit proiektu horietako batzuk, baina hori, batean iruditzen zait hori feminismoa eta bortizkeria ja direla bigauz, bueno, bortizkeria zentzu honean, osea, plan oihu egite hori eta pixkat oldarkor izate hori, momentu hontan como que dira mala unión bezala. Nik hori sentitu dut de baino gehiotan. Eta inkluso neri askotan esan izan diate kontzertu batetik jeisteakoan, suabe kantatu dezuna besti hori aize polit, eta bakizeta, como... Bakizu hau ez dala egiten deguna, hau da, excepzio bat gure kontzertu guztian, orduan, zertara da, osea, holako pilo bat dituzu. Hori ez dago lotuta adibidez lehen entzun dugunarekin, eske bateria jotzean gehiago irribarregin bartzen. Hori da, bai. Horrelako gauzak askotan, hori, lehen esan bezala askotan entzun ditut, holako anekdotak, pues jartzen naiz pentsatzen, askotan, ez da hori. Suabea besteana, ez hori humila izateana, super maja, hola, baina ez izan oso oldarkorra. Eta kasu horretan, pues bueno, bai, ez dakit atzera iten egin, ez gara atzera iten ari, igual beti egon da horrela, horren gaizki. Baina, sentsazioa nuen lehen, pues 2000 urte hasiera, nola, 80 maiera, nola, gehiago zeudela emakume rockerak zakit, ezagunak zirenak, ez dakit. Sentsazio hori daukat.
Jarkoretak eta jarkoretek zerbait dute esateko. Ez dakit egin esan, egia esan. Bueno, aipatu du, egingo promo pixka bat, ez? Aipatu duzu justo pandemiarekin harrapatu zizuela disko berria, bira, baina diskoa grabatu duzu ere, udaran, ez? Bai, grabatu dugu, bai. Bai, pixka zarra egiten zaite beno buruz hitz egitea, baina, bueno, bai. Eta, pues hori, diska daukagu, eta azaroan aterako da, eta hori. Eskerrik asko, Markel. Espero dugu kontzertuak zutik izatea, ez? Bai. Nafarroan jotzen malin baduzu igual, bai? Jo, nik adibidez, justo, aurreko diskarekin esaten nun, oain arte ez naiz bota inoiz publikorat, eta aurreko diska egiten ari ginela esaten nun, diskonekin botako naiz publikora lehenbiziko aldiz, zango da, triunfada. Buruz gora edo buruz bera? Hori, bai, eta askotan pentsatu nuen hortan, Osa, nik nera mandana super pentsatua, botako naiz, baino ni buruz bera. Buruz bera? Bai. Eta hor pentsatzen nuen, bitu, Karo, eske horrea botatzea daka erlazio zuzena konfiantzarekin. Da, konfiantza jendeak eutxiko zaitula. Lehenengo hori, bai. Jendeak eutxiko zaitula eta eramango zaitula. Nik ez dut pentsatzen ez titia ez ipurdiak butuko ziatenik. Eutxiko nau jendeak, eutxiko nau erortzen lurrera. Hori da nire beldurrika hondiena. Eta, bueno, egingo den noiz baitu. Txantxarrekan kontzertua posible denean. Ez baina bai gogorra, pixkat kontzertutan ikustezuna jendea eserika, eta musikoarekin, eta zu zaude hor, zure ustetan dana ematen, ez dakizu bestea, ez izun behin, idan gauza balka, Antinaturala da. Eta horren gaina, sustatu ditu pandemiak eta pandemiaren ondoriozko neurriek sustatu dituzte, pues segun ze taldek, obviamente, askoz gehiago jotzea, ez? Musikaren arabera, aretoetan superpolitak dira kontzertu batzuk, gureak adibidez, ez. Guk ere esaten, ni talde batean jotzen, eta guk ere esaten nahiko biztia eta hola dana, eta esaten, eske, nik ez dut irudikatzen gure kontzertu bat estatikoa. Ongo gu, moitzen, holtza gainean gaudeno moitzen aldeuneran, eta bestiak, geldik eta hori esan duzuna, eskerra besoa moitzen zen, nintien behin. Bai. Baina bai da kurioso. Bai. Baina baritu dela behintzat gure aldetik, pixkat publikoa badakiela zegoera dagon, eta beraiek gehiago konprometitzen diala kontzertuan, ez? Txalo gehiago egiten, gehiago abesten, o behintzat besoak gehiago mugitzen zuri jakinanazteko ondo pasatzen ari direla. Hori bai sentitu dut. Antinaturalagoa da musikarik ez egotea, ez? Orduan, antinaturala da rock kontzertu batean eserita egotea, baina rock kontzerturik ez egotea gehiago, orduan. Bai, eta beste gauza batzuk ere albidetu ditu, normalean gure kontzertuetan batzuk entzuten aidea adi, baina beste batzuk pasandoen moto, orduan orain, danak eserita eta entzuten, eta begira. Bueno, ez dakit, dokumentala gustatu. Noizbait gertatu zaizu zerbait moitzen ibili behar eta batetik esatea. Ez hartu hau gutxago pixatzen dure. Ez, bitu, neri hori ez, eta taldekidekin inkluso ni naiz batzutan esan arietena, nik hau entzin dut hartu, hortan tratatzen naute beste bat bezala. Behin, da izan zaren plan, ezin bali mae tranquil esango etela entzin dutela. Baina bitartean lagaiak zu, edo lagundu nazu, baina nik bai utxiko dut honi. Baina beste lagun batzuei ere zaiari askota. Hori batzutan, ezin badet, nik konstentera ezin dutela, ez? Baina ez dadila izan neska naiztelako ezin dut nahi zu jaurre ditzi hori eukitzen. Bai. Bueno, niri derta ez da gu seilea, 5 mutil lani. Hor piratetan bazeon kontzertuen montaje lan taldean eta orain dela urte batzuk egin izan apostu bat, hainbeste emakumezko izatea montaketan gizonezko bezala, eta batek ezin bazuen altxatu zerbait, biren artean. Eta, aurrera. Bai. Eta izan zen oso, bira, zerrex, eta aurrera. Bai. Eta ordu handik,
piraten ez montajea, estenatoki montajean, baizik eta ampliakigo, jetxi, horrelako lan taldean, hainbeste emakumezko daude gizonezko bezala. Ia daudela gauza batzuk eta segun ze koxka, da nigo batzen ez Bilbon adibidez azpikatura geisten goitikan, egizien bat eskailera, eta, osea, segun zer da, eske ezin dezu, norbea baka, osea, bueno, ni behintzat ezin nuen, pero dago, helduzuko hortik, eta baina ez ziazu ukatu behintzat, edo ez moztu hasierako momentutik, ez? Bai, nik kristonakin ditut saiatzen altxatzen zerbait eta erori, bueno, beti saiatu. Bizi. Horri lotuta, ni ere musikaria izan naiz, musikari saiatua, oso urduri jartzen nintzen ni teknikariekin. De hecho, nire kontzertu gogokoenak ziren teknikaririk ez zeuden kontzertuak gaztetxeetan eta jotzen genitunak. Karo, desberdintasuna, emakumezko teknikari bat izan edo gizonezko teknikari bat izan probak egitean adibidez, hori? Jo, esate baizut ez dudala emakumezko teknikari bat. Hori da beste. Nahi pentsa, nola dan burua, oendala 2 urte euki genuen jiran, kontzertu baten entzan emakume bat, eta niri ere eman ziten, arreta eman zian hori, esan nuen, ostras, emakume bat. Eta, berrira. Gainera hori pentsatu duzu emakume izan eta gainera, baina bai. Bueno, bai, baina ez duzulako sarritan ikusi. Bat izan zen, eta gero beste bat argiteknikaria. Bai, argiteknikaria behin baino gehiotan, bat baino gehiago. Baina... Eta desberdintasunik, nabaritu... Ez zentzortan, ezakite edo tokatu zaizkitenak, azkenian segun nun zabiltzen, antzekoak izatea, eta desberdintasunik, ez. Festek zeukan gauza bat, eta lan egon gera, ez? Zarauzko Putzuzulo gaztetxean egiten zen festival horretaz, kontzertu ez aparte, egunean zehar, zeuden tailerrak ikasteko teknikari izateko, ikasteko, eta hori ziren sekulako enpoderatze zerak, ez? Argera hitz egiten gaztetxe zirkuitoetarako, eta... pero hor sekulako uztari zen sortzen, eta hori da nire kezka, pandemiarekin hori nun gelditu den. Nik uste berriz ere sortuko direla, edo utzi zuten lekutik hartu berriz, baina, bueno, kostako zaio pixkat, ez? Edo igual ezen hauek zartuta gelditu dira, eta beste musika estilo batzuekin datozte, baina... Berriak, ze... Eskek bai kezkatu iten nago. Bueno, musikak ere evoluzionatu iten du, eta beste leku batzuta juten da, eta gaur egun, Iruña herrian adibidez dago kriston, saltxa, adibidez, genero ezberdinetan. Baina, bueno... Nun gelditu da barrikada, Bai. Ez, baina, Iruña herria irutzen zait, momentu hontan daude, talde gazte pilo bat. Genero ezberdinetakoak, zerroka ere badago, ez da bakarrik trap eta estilo hori, eta irutzen zait, super interesgarria gertatzen ari dena hor. Honeako edo txarrerak esan nahi dut. Eta emakumezko taldeak Iruñan? Bueno, baten badago, ez? Bueno, emakumezko. Ez dakit, dago pleura adibidez dela emakumezko. Emakumezko taldea, zer da, soilik emakumezko. Bai, galdera txarra. Ja, ez emakumezko taldeak, badago bat Iruñan, baina gaztelera zabeste dutena, beste estena mota batean biltzen da, melenas. Baina da... beste rollo bat. tipo Heinz eta horrela, ez dakit nola deskribatzen den musika hori. Ez dakit. Pero bueno. Ez da gehiago ezagutzen. Jarraitu bezala dokumentalean ikusi dugunak pandemiaren ostean ere bai, baina ez dakit, zerbait gehiago esateko baldin badukazue, edo dokumentala gustatu zaizue. Zautzen zute salan bat zuzentzuna emakume batek. Esango nuke arrebato, ez? Azaldu dena Zaragozan. Ez dakit, baina azaldu dira batzuk arrebatoren izenean hitz egiten. Ja, baina nik beste tipo batekin hitz egin beti arrebaton. Bai? Ez gainezkune, baina kontaktua beti fer. Euskal Herrian ezagutzen duzue? Areto. Keba. Ja, eske horrere dago kriston lana, egiteko. Ez bakarrik taula gainean. Horre emakume batek bai nola ingo lukeen agenda, ez? Nola salgo lukeen bere salako agenda. Oso interesgarri izango zen. Jakitea hori. Baita ze gizonezko talde aukeratuko lituzken emakume batek, ez? Bai. Perla bastante
Bai. Ni esango banizu, kide bat bilatzen dagoela emakumezkoa gure kontzertuak ere bai perspektiba hortatik eta kudeatzeko eta urteetara matzat bilatzen. Ja. Bai. Eta nire naiz beste kontestu bat, irakaslean naiz lehen hezkuntza, 5. eta 6. mailan musikakoa. Orduan askotan lantzen da ez, euskal musika edo musika estiloak, eta gize, ez da bidatzen, ze musika talde, ez dira, emakumean nun daude. Eta jendea hortan aritu dana, proiektua sortzen, eta bar, eta nik esaten, senditze, baina hemen nik hau gehituko dut, Ja senditzen zala pesa de turno, baina azkenean nire 10-12 urteko ikasleek ikusi dezaten eta erreferentea lehen esaten zana, ez? Lanketa hori egin behar dela erreferentea bilatzeko, ez? Bintzat aldan ainean, eta ez, esan duten bezala, azaroaren 25 edo martxoaren 8. Eta ze zaila dan, gizonezko mutil, ume berdin dio baino, gizonezkoek emakumezko erreferenteak eukitzea dio. Osa da, daukazuelan bat hor. Osea, Imaginatu hemen Beyoncéri buruz egon gaitz egiten, flipanta iruditzen zait, ezagutzen ditudan mutil gehienekin hitz egiten, osea, daude bat bi emakume beraien repertoriotan, osea, da pasada bat. Hor dago. Eta gomendatzen dizkiren milaka, hola, baino, bai, entzut dituzu eta jazta, otra cosa. Hor dago problema igual, ez daudela baizik eta dauzkagula proportzioan oso ezberdin, 10 bat olako zara bai. Hori egia da, baina beti esateiate sorkun bat nire bizitza guztian egon da. Claro. Baina, baina gero esate dituzu gizonezkoak eta dira beste 9. Horregaitik da dokumental bat papera eta oligrafoarekin ikusteko, ze kriston emakumezko talde pila zalde. Bai, total. Claro, pena, nik adibidez estena hori, ez dakit punka ez da nire, edo hardcorea ez da nire predilekzioko estilo bat. Naiz eta bere estena eta inguruko guztia, bai, gustatzen zaidan pilo bat, filosofia eta hori dana, baina musikalki, nik beste hainbat gauzetara jotzen dut, eta saiatzen naiz emakumeak bilatzen jotzen dudan horretan, batzutan ez da erresa, baina azkenan emakumezkoak bai daukago integratuta hori, eta gure referentetan oso erresa da egotea nahiko pareko, inkluso emakume gehiago. Baina gizonezkoetan, eske da de cajón, eta gero emakumeak zertan, ahotsa, gitarra, ja, claro. teklatua. Ja, bai. Eta barre egiten malin baduzu baterian, igual. Hori kuriosa izan zen, Gernikan bildu ginean zenbat emakume, 30 detoratzen, zenbat ginean, da, esan zen. Hemen abeslariak, hemen gitarra joleak edo pianistak, hemen bateria joleak, bajistak, hemen besteak, instrumentua jotzen duzuenak. Zetzu, ostras, abeslariak. Claro. Eta gero beste. Nik horrekin daukat kriston zea burua ustea, zen ni berez abeslari kontsideratzen den ere burua, ez gitarra jole. Osea, neri gitarra me cuesta, ez de denbora galtzen, ez dio denbora eskaintzen gitarrari hor digitazioa, zagize, harmoniak, tal, osea, nahi gusten zen abestea. Baina zergatik ez kendu gitarra gainetik, pixkat, pedagogia hori ere egiteko, abeslari bakarrik izatea mikrofonoakin gehiengoak egiten du, eta errexena hori da, ezkerra, ja. Hori, bai, aparte, baina askotan eukidete gogoa esateko tomar por culo, tío, kenduko ez gitarra, ze asko zero beto espresatzen naiz gitarra gabe, gitarra askotan kate batzuk dira niretza, baina gero esaten eta, eske ez badegu batzuk egiten, jarraitu instrumentua jotzen eta besten edo, beste soilaz gain beste zerbait egiten, gehienak era abeslariak bakarrik, eta ez dakit. Hori izan zen oso visuala, eske taldea banatu zen, esatezu. Eta besteok nun gaude edo nun daude. Bai. Eta emakume bat solo bat jotzen gitarran, edo bajista bat, edo bateria bat, atope jotzen hola gogoz. Ez dia asko. Tocas como un hombre. Hori da, que toquen como un hombre, hay pocas. Bai.
Bueno, zer, noiz arte. Ilargia atera arte. Vale. Listo, hola uste du, jarraitzen dugu pote bat hartzen, Ja, bai. Eskerrik asko, eta esan duena bainate, kamiseta apur batzu badaude, katxia hor dago, bokatxia. Eta, bueno, gogoratzea bihar badagoela beste proiektzio bat Sagueseko frontoian, Sabina Uarkadek egindako dokumental bati buruz, itxasoa, surflariak eta ekologia edo aldaketa klimatikoa, aprobetxatzen dute esateko Antondegi Berdea plataformako kide bat ere ukiko dugula bertan, eta datorren astean, asteazkenetikan aurrera, egitarau barekin jarraitzen dugu, orduan oso gonbidatuak, 8 izango da beti, gaur bezala, eta... Nik bakat gauza bat esateko, zinemaldi alternatiboa eta da, askotan, auzokoa gehanok, gaztetxen beti antolatzen denen zerbait da, joko geha, zer rollo, ez dakize, plana do, egoko geha, eta gaur bezala, izatea iritsi, eta errepende izan da, kriston dokumentala, superinteresantea, gero sola saldiare bai, hori, egia da, hotzetikan hasten gera, eta pixka, bueno, superinteresantea ere bai azkenean, eta ez da, iritu zait superpotente gaur muntatuan hemen, eta zorionak, bueno, parte hartu ez duten. Salamero. Eskerrik asko. Gaur pitzatzen gara, jende guzti garbean da, egon ginen hemen denak, eta hostia, zenbat jende guztitu gaur hau ikustea, ez, eta utzik ere agatik zagaltzen du jendeak, bai, ez? Nire gero pitzatzen ere, bai, ez? Probatu ez duenak ezak izerren hau, Eskerrik asko. Eskerrik asko nahi gomeatzeagatik. Marruma kulturalak.